50 kilo sarreina egiten dugu. 54? Horten 54, baina hauxe, aurtero bazela. Jende animatu nahi dira, gura ditxatxarra dago, baina egarki. Basua hartu, euro bat 50 zentimo, basua eta gero lagatu txagardua, lau txagardo, eta gero sarreinak esatzeko. Nahi zuzun guztiak. Hasi goizia antzea, ebi txaparra indula, baina mintzat, oain ite dugu ona, gure aldi ona, mintzat. Kostatu dut zaio, baina animatu nahi dira. Goizeko 10 aldea zigea, sardinak erre, eta hola zigea, betiko martxa. Adigea bat Zabala, Petritegi, Gaztañaga eta Goikotxea. Jende gustatzen zaio, jendea bat. Bai, asko. Jende asko etortzea. Guain arte jende gutxi etorria, baina hurbilgoa. Atzore izan gendun hemen kuadrilan bazkaia eta danak kuadrila bakoitza bere bazkaia hartzeu eta jandaian. Eta batzuk etortze goizian goiz, gehiago jateko. Batema baina parranda indare ikusi dugu. Bai, dira ordo dugu hendik.